Egunon, astelehena, abenduak 19. Gaurko egunez, 1821eko abenduaren 19an, Martin Larralde hil zen Galeretan. Azparneko baserritarra eta bertsolaria 1782an jaioa. Ama hil zenean Martinek aitari eskatu zion baserriaren bere zatia, baina bien arteko harremana gaiztotu zen. Aitak Jan Hospital etxetiarrari eman zion baimena belarrak biltzeko, eta azken horrek tiro bat jaso zuen lanean ari zela. Jendarmeek Larralde atxilotu zuten, naiz eta honek bere inozentzia aldarrikatu. Martin Galeretan hil zen, Frantziaren menpeko ontzi batean akitu arte arraun eginda. Joseba Sarrionaindiak idatzi eta Ruper Ordorikak musikatutako kantuak bere istorioa kontatzen du.